Mari eta Bizkaiko jauna. Euskal Herriko mitilogia. Lopez Arokoa Bizkaiko jauna zen 14. mendean. Ehiztari porrokatua zen, eta altzuen guztietan ateratzen zen basurde ero beste tiztiaren baten bila. Izan ere, garai hartan, horrelako animaliez beteak baitzeuden gure hemendiak. Egun batean, piezagun baten atzetik zebilela, emakume bat ikusi zuen aizfaten gainean kantari. Guztiz ahoz zoragarria zuen eta Don Diegori garen jabea ezagutzeko gogo bizia egin zitzaion. Hala, harengana hurbildu zen. Bere bizi guztian ez zuen horren emakume ederrik ezagutu. Garaia eta dotorea zen, larruazal zurileunekoa. Haren begi beltz sakonek ontrastasun bizia egiten zuten ia lurreraino iristen zitzaion ile urre kolorekoarekin. Urrez borratutako soineko berde bat zeraman eta kopetan zinta bat, urrezkoa ura ere. Hainbeste, rainoko tistira zuen emakume hark non itxuan maite mindu baitzen Don Diego. No zara? Galdetu zion. Hanbotoko dama, erantzun zion hark. Zu hanbotoko dama zarenez eta ni Bizkaiko jauna, nahi alduzu nirekin ezkondu? Damak onartu zuen, baina gauza bat agindu arazi zion. Bere aurrean, ez zuela inoiz aitarenik egingo. Mari eta Bizkaiko jauna ezkondu ziren, eta semea eta alaba izan zituzten. Alabari Urraka deitu zioten eta semeari Inigo Gerra jarri zioten izena. Urteak aurrera zioazen, eta denak zoriontsu bizi ziren Diego Lopez Arokoaren gazteluan. Egun batean, Don Diegok basurde handi bat ekarri zuen ezatik bueltakoan. Sukaldariek berehala maneiatu zuten afarirako. Familia osoan baian zegoela etxeko bi zaku sartu ziren jangelan eta zaunka hasi janari eske. Bat, zakura lano handi bat zen, oso oldarkorra, eta bestea, urtsakurra, askoz txikiagoa. Don Diegok barrez basurde hankabak bota zien. Bi zakurrek gogorrekin zioten hankari. Zeinek zeini kenduko, eta denen harridurarako, txakur txikiak handia hil egin zuen, eta basurdean errestan hartuta dalde egin zuen. Don Diegok ezin izan zuen erremediatu, eta aitaren egin zuen, esan ez, jaungoiko nirea. Nire bizian ez dut horrelakorik ikusi. Une hartantxe bertan, Marik bere alabari eskutik heldu eta biek egan alde egin zuten leiho batetik. Eraztik etzen haien berririk izan. Urteak joan ziren eta gaztelarren aurkako gerra batean preso hartu zuten Don Diego eta Toledoko gotorreku batera eraman zuten. Inigo Gerra aholku eskeibi zen bere aideen artean, aita askatzeko zer egin. Inork ez zekien, ordea, nola askatu aita, harik eta behin agure zahar bizar zuri batek onela esan zion arte. Inigo, laguntza behar baduk oa eure amarengana hark esangotik zer egin. Inigo, bada, hanbotora joan zen, eta haratu zenean aizbaten gainean ikusi zuen Mari. Inigo Gerra seme, esan zion, ator niregana, bazekiat zerta berra atorren eta aita espetxetik inola askatu galdetzera ator. Mari koilu bat egin zuen, eta azaldi zuri ere ongi zelatu bat azaldu zen. Pardaldik izena esan zion, toiretzat. Guduak irabazten lagunduko dik, baina zela ez diok inoiz kendu behar, ez da jan edanik eman ere. Gaur bertan Toledora eramango hau eta biak ekarriko zaituzte etxera. Eta hala, Inigo zaldi gainera igo eta konturatu zenerako, aita preso zeukaten gazteluko patioan zegoen. Bilatu zuen, eskutik heldu zion eta zaldia zegoen tokira eraman zuen, eta biak itzuli ziren Bizkaira. Inork ezin izan zien ezer egin, biak ikusezin bilakatuak baitziren, bitartean. Orduz geroztik, Bizkaiko jaunaren etxean hiltzen zituzten begi guztien barrukiak aizbaten gainean uzten zituzten Marirentzat opari. Eta desaten zutenez, hala egin behar omen zen. Bestela da etzi izugarriren bat etorriko omen zen eta jaunaren edota etxearen gain. Eta halaxe geratu zen, gertatu ere. Don Diegoren bitbiloba batek ez zuen diago oparirik egin, eta begi bat galdu zuen ohitura gura ez betetzeagatik.